Kaixo, ongi etorri Gasteizko Udalak martxan jarri duen eraldaketa komunitariorako bulegoak prestatu dituen webinarretara. Lehenengo honen izenburua energia komunitateen sarrera da, eta webinar hau pantailan ikusten duzuen bezala 10 saioz osatuta egongo da. Gaurkoan lehenengoarekin gaude, baina bigarrena energia komunitateen lege eta politika esparruaz arituko gara. Hirugarrenean gobernantza ereduak eta herritarren parte hartzea landuko dugu. Laugarrenean energia komunitate bat eratzeko izapideak landuko ditugu. Bosgarrenean funtsezko teknologiak zeintzuk diren energia komunitateetan aipatuko ditugu, eta hurrengoan autokontsumo kolektiboaren alderdi teknikoetan sakonduko dugu. Jarraitzeko finantzak eta iraunkortasun ekonomikoaz hitz egingo dugu. Gero berrikuntzak eta etorkizuneko joerak aipatuko ditugu. 9. saioan gizarteratzea eta pertsona guztientzako energiaz hitz egingo dugu, eta azkenik 10. energia komunitateak ezartzeko erronkak eta oztopoak landu egingo ditugu. Orduan, lehenengo webinar honetan, gaur egungo egoera energetikoa zein den azalduko dugu, gero energia komunitateen sarrera txiki bat egingo dugu, eta bukatzeko energia komunitateen adibideak, zonaldeko adibideak aipatuko ditugu. Hortaz, lehenengo atal honetan energia sistemak gertatzen ari denaren eta izan duen bilakaeraren errepaso labur bat egingo dugu. Orduan, gaur egungo energia egoerari dagokionez, jatorrizko gertaera gisa ezinbestekoa da aipatzea. Alde batetik, gatazka geopolitikoek edo arazo geopolitikoek energia merkatuan duten eragina, eta beste alde batetik, klima larrialdea eta oharpen zientifikoak. Orduan, lehenengo alderdiari dagokionez, 20. mendetik hona, energia sistema globala oso lotuta egon da tentsio geopolitikoekin baliabide fosilak munduko eskualde jakin batzuetan metatuta baitaude. Orduan, gatazka horiek horniduran eragiteaz gain, ondorio zuzenak izan dituzte, alde batetik energiaren prezioetan eta beste alde batetik trantsizio energetikoari buruzko erabaki politikoetan. Hortaz, gatazka edo gerra bat dagoen bakoitzean energiaren prezioak igo eta jaitsi egiten dira, eta hau guztia testuinguru energetiko honi aldaketa bati eman behar dio sektorean. Beste alde batetik, panorama energetikoa definitzen duen bigarren alderdia izango zen krisi edo larrialdi klimatikoa deritzona, eta azken finean hau zer esan nahi du, berotegi efektuko gazen emisioak, batez ere erregai fosilen erabilera masiboagoatik lurreko klima aldatzen duten prozesuei erreferentzia egiten dituzten ekintza multzoetara, ezta? Orduan, besteak beste, hauek eragiten ditu, bataz besteko temperaturaren egoera, muturreko klima gertaketak, adibidez bero-oralak, lehorteak, uholdeak, bai biodibertsitatearen galera, eta nekazaritzan uretan edo giza osasunean eragin zuzenak, ezta? Orduan, krisi klimatikoari buruz hitz egitetik, larrialdi klimatikora hitz egitera pasatu gara, gizarte gisa gaur egun ingurumen egoerari aurre egiteko dugun premia dela eta. Hau da, larrialdi termino edo hitza honek esaten digu, urgentzia eta berehala jarduteko beharra dugula gizaki moduan. Eta erantzun azkarrak eta irmoak emateko gonbidapena ematen ditu. Orduan, bai aipatza, egungo panorama energetikoa egiturazten dituzten bi gertaera hauekin batera, beste batzuk ere daudela, hala nola, transformazio teknologikoa, justizia energetikoaren eta energiaren eskuragarritasunaren eskaera herritarra, eta nazioarteko esparru arautzaileen eta helburuen presentzia, adibidez, Parisko akordioa, Europako itun berdea eta bar. Orduan, faktore guzti hauek elementu komun bat daukate erregai fosilekiko menpekotasun globala deritzona. Orduan, petrolioak, gazak, ikatzak gure ekonomiak sostengatzen dituzte, baina ingurumenaren eta gizartearen aldetik jasanezina den kostu baten truke. Orduan, ezkerreko grafiko honetan ikusi aldozue energia primario globala izugarria egin dela urteetan zehar, baina mix energetikoak nagusiki energia iturri fosiletan oinarrituta daudela, ezta? Ia 2023an ia 80% helduz. Eta hazkunde horrek garapen desberdina izan du eta horren ondorioz karbono dioxido emisioak bai etengabe handitu dira. Eskuineko grafikoan ordea ikusi dugu karbono dioxido isurketa globalei dagokionez gastatzuaren zati handi bat energiaren sektoreak eramaten duela, ezta? Ikusten dugu hemen ia 173 pilo bat dela. Orduan, honez gain, zer gertatzen da? Ipar globaleko herrialdeak, adibidez, Estatu Batuak, Japonia, Kanada eta Europako hainbat herrialde historikoki metatu dituztela emisio gehienak eta pizkanaka murrizten hasi direla, baina oraindik bizi estilo energetikoki intentsiboak dituztela eta gaitasun teknologiko eta finantzario handiagoa dutela energia trantsizio aurrera eramateko. Baina, bestalde batetik, hegoalde globaleko herrialdeak izango ditugu, kasu hauetan herrialde hauek
klima aldaketaren inpaktu txarrenak jasotzen ari direnak, eta askoz ere gutxiago kontaminatu dutenak. Batzuetan, oraindik ez dute lortu pertsona guztiek energia izateko gutxieneko mailara heltzea. Eta hazi eta bizi baldintzak hobetu behar dituzte herrialde hauetan, baina iparraldean mendeko eredu fosila eta kutsatzailea errepikatu gabe. Orduan, esaten dugun azkenean da, erregai fosilekiko menpekotasun global hau, mehatxu klimatikoa ez ezik, desberdintasun iturri, desberdintasun sozial iturri ere badela. Orduan, horregaitik, trantsizio energetikoak azkarra bidezkoa, baina bai inklusiboa izan behar duela esaten dugu. Trantsizio energetiko hori gauzatzeko funtsezkoa da gaur egungo eredu energetikoa ulertzea. Alde batetik, sektore elektrikoaren eredu tradizionala, eredu zentralizatua izango litzateke, hau da, energiaren bidean, energia ekoizten denetik, kontsumitzen den arte, prozesu lineal bat betetzen dau, eta oroar, bide horri jarraitzen dio, energia ekoizlea instalazio handietan, ikusten duzuen bezala irudian, gero, hau da, sorkuntza zentral handietan, adibidez, hidroelektrikoetan, kogenerazio zentraletan, ikat zentraletan, eta bar, eta hau energia masiboki ekoizta puntu jakin batzuetan, ez da, hori, zentralizatzea. Gero, hurrengo pausua izango zen, garraio zaharera izuztea sortutako energia hori eta elektrizitatea hainbat bideetatik eramatzea, hau da, goi tentzioko sarean. Gero, banaketa sarea izango genuke eta erdi tentzio eta bere tentzioko sareari erreferentzia egingo zion. Eta azkenik, kontsumoko azken puntuetara iristen da energia, hau da, kontsumitzaileek jaso egiten dugu energia hori. Baina, zein da kontsumitzaileen rola eredu honetan hurrengoa izango zen. Merkaturatzaile baten bitartez, energia elektriko hornidura adostea eta horren bidez zaretik energia erostea. Hori bai, nolabait, eredu tradizional hau, eragile gutxiago dituen eredu zentralizatu bat da, eta eredu tradizionala, lineala, zentralizatu eta energia iturri fosiletan oinarrituta dago, baina etorkizuneko ereduaren aurrean, hemen ikusi dugu bien alderaketa, ezta? Eta etorkizuneko eredu hau izango zen deszentralizatua, energia iturrien dibertsifikazioan oinarrituta, eta batez ere energia berriztagarrietan instalazioak lagunduz, ezta? Eta energia kontsumo puntuetatik gertu sortuz. Horren beste, sorkuntza puntu gehiago egongo ziren, ez sorkuntza zentralizatuak, eta zentral handiez gain, sorkuntza zentral txiki asko izango genuke. Gainera, modu deszentralizatuan eta lokalago batean ekoitzeko genuke energia. Beste ezaugarri garrantzitu bat, bai izango zen, etorkizuneko zarea askoz digitalizatuagoa izango zela, eta eragile berriak agertzen hasiko zirela. Adibidez, herritarrek gero eta garrantzi handiagoa izango zuten energia arloko erabakietan, eta hemen agertzen dira lehenengo energia komunitateak. Baina, energia komunitateetan sakondu aurretik, testuinguru honetan trantsizio energetiko hitza ohikoa da erabiltza, eta kontuan izanik trantsizioa estatu sistema edo eredu batetik beste egoera batera aldatzeko prozesua dela, gaur egun planetaren muga ekologikoak, larrialdi klimatikoari eta egiturazko desberdintasunei erantzuteko beharrezkoak diren hainbat trantsizioz hitz egiten dugu, ezta? Alde batetik, trantsizio energetikoari erreferentzia eginez, gaur egungo energia sistemak, hau da, erregai fosiletan oinarrituta dagoen sistema, alde batetik desorganizatu, bestaldetik deszentralizatu eta berriztagarri eta bidezko eredu batera aldatzeko apustua egin beharko genuke. Hau da, energia nola ekoizten, banatzen eta kontsumitzen dugun aldatu eta pentsatu, baina termino hau soilik egiten dio referentzia alderdi energetikoari. Bestalde, trantsizio ekologikoa hitz egiten dugunean, ordea, energiatik haratago goaz eta gizartearen eta ekosistemen arteko harremana eraldatzera apustu hori egiten dugu, ezta? Orduan, aldaketak sartzen dira lurzoruaren erabileran, elikadura sisteman, garraioan, biodibertsitatean, materialetan, uretan, eta bar. Eta metabolismo soziala berrantolatzea proposatzen du, hau da, planetaren mugaren barruan bizitzeko ohiturak garatzen joan beharko gara. Baina, azkenik, hirugarren termino bat bai badago, trantsizio sozioekologikoa deritzona. Eta zentzu honetan, trantsizio sozioekologikoak, trantsizio energetikoa eta trantsizio ekologikoa integratzen ditu, baina begirada zabalago batekin. Hau da, onartzen du ez dagoela aldaketa ekologikorik eraldaketa sozialik gabe. Orduan, alderdi ekonomikoak, kulturalak, politikoak eta justizia sozialekoak barne hartzen ditu termino honek, eta halaber garapen eredua, bizimoduak eta gure gizarteek dituzten balioak birpentsatzera gonbidatzen gaitu. Baina behar bada pentsatuko duzue zergaitik.
Izan ere, konponbide tekniko eta teknologikoekin bakarrik konpontzen ez den dimentsio anitzeko krisiari egiten diogu aurrera, eta krisi multidimensionala eta larrialdi klimatiko bataz hitz egiten ari gara. Orduan, alde batetik, klimaren aldaketa planetako bizitza metatzen ari da, gaur egungo hazkunde ekonomikoaren eredua ez da bateragarria baliabide naturalen finitasunarekin, gero beste alde batetik, funtsezko materialak agortzen ari dira eta biodibertsitatea, ura, lurzoruak eta bar, gero eta urriagoak dira. Beste alde batetik, arlo sozialari dagokionez, pobrezia energetikoa eta prekaritatea areagotu egiten ari da, eta azkenik krisi ekologikoaren eraginak ez dira berdin banatzen, ezta? Lehen aipatu dut pizka bat, baina iparra hegoa desberdintasun hori gero eta handiagoak dira, baina bai erdialdea eta periferia arrakalak gero eta sakonagoak dira. Orduan, azken finean, trantsizio sozioekologikoa ez da soilik desiragarria baizik eta saihestezina. Orduan, lehenengo bat alau bukatzeko, EKBtik, eraldaketa komunitariorako bulegotik, hausnartzeko hurrengo galderak bota nahi dizkizuegu. Galdera nagusia hau izango litzateke. Nola egingo dugu trantsizio sozioekologikoa? Azkarra edo motela? Zuzena ala desberdina? Kolektiboa ala inposatua? Zuen hausnarketarako. Orduan, panorama ilun honekin behar bada pentsatuko dozuek. Baina zer egin dezakegu guk herritar moduan? Energiaren alorrean, energia komunitateek trantsizio sozioekologiko honen funtsezko tresna edo soluzio gisa bihurtu dira. Orduan, zer dira energia komunitateak? Partaidetza irekia borondatezkoa duten eredu juridikoak dira, normalean asoziazioak edo kooperatibak, eta kideen tokian tokiko energia nola ekoitzi, kudeatu eta kontsumitu erabakitzen duten entitate juridikoak dira. Eta helburu nagusia ingurumen onurak, onura ekonomikoak edo gizarte onurak eskaintza da haien bazkideen artean. Alde batetik pertsona fisikoetatik hasi eta auzo elkarteraino, enpresa txiki eta ertainak, saltokiak eta toki erakundeak edota administrazio publikoak ere parte hartu dezakete. Orduan, onuretan sakonduz, zeintzuk izango litzateke onura sozialak alde batetik herritarren ahalduntzea, beste alde batetik kohesio soziala sustatzea eta pobrezia energetikoaren aurka egitea, gero bai formazioa eta konsensazioa, ezta? Gero, alderdi edo, onura ingurumen onurei dagokionez, karbono dioxido isurketen murrizketa egongo zen, gero bai energia berriztagarrien sustapena eta energia mota hauen apostua egitea, gero ingurune hurbilaren hobekuntza egitea eta azkenik onura ekonomikoei dagokionez faktura energetikoaren aurrezkia egongo zen, gero bai tokiko etekinak eta ekonomia sustatzea eta bai diru laguntzetako eta finantzako sarbidea erraztea apur bat, ezta? Era kolektiboan egiten dugunean ekintza desberdinak, azkenean diru laguntzak handiagoak izan daizteke eta onurak ez dira bakarrik arlo sozialean eta ingurumenekoan, baizik eta ekonomikoan bai egoten dira. Garrantzitsua da aipatzea, energia komunitateen helburu nagusiak normalean ez direla joaten helburu ekonomiko baten eskutik, baizik eta helburu sozial eta ingurumenen eskutik. Orduan, zein litzateke energia komunitateen oinarrizko kontzeptuak? Hemen hitz batzuk jarriko dizkizuegu, zuek soinu bat ateratzeko eta gero hurrengo saioetan gehiago sakondu egingo dugu. Hemen ikusten dugu, autokontsumoa, ibilgailu elektrikoak, eragile berriak, energia berriztagarriak, zaurgarritasun energetikoa, prosumitzaileak, gizarte kohesioa, eredu berria, parte hartzea, kodiseinua, herritarren ahalduntzea, hurrengo saioetan kontzeptu hauek gehiago sakonduko dugu, baina bai argi gera dadin nahi dugu energia komunitateen oinarria gobernantza dela esatea. Hau da, hemen ikusten dugu, ezta? Energia komunitateek parte hartze demokratikoa eta onura partekatuan oinarritutako gobernantzaren izapideak jarraitzu behar dituztela. Eta zer motatako ekintzak aurrera eraman ahal ditugu energia komunitate baten barruan? Alde batetik, materia energetikoan trebakuntzak, adibidez formazio saioak, tailerrak eta esate baterako,
energia edo elektrizitatearekin zerikusia duten fakturaren tailer bat edo energia termikoarekin bai, faktura analizatzeko tailer bat izan daiteke. Gero aurrezpena eta efizientzia energetikoarekin lotutako ekintzak, adibidez birgaitze energetikoa eraikinetan. Gero bestalde batetik energiaren sorkuntzako ekintzak egongo litzateke, adibidez eguzki energia fotovoltaikoarekin zerikusia duten ekintzak, eguzki energia termikoarekin, aerotermia, geotermia, biomasa, eta bar, eta bebai biltegiratze energetikoarekin zerikusia duten ekintzak, bestalde batetik mugikortasun jasangarriarekin zerikusia duten ekintzak, adibidez auto edo kotxe elektriko bat energia komunitatean erostea eta kideen artean partekatzea edo errekarga punturen bat aurrera eramatea eta instalatzea. Eta azkenik, hobekuntzarekin zerikusia duten ekintza, hainbat ekintza, adibidez monitorizazioa eta optimizazioa, gestio energetikoaren plataformak aurrera eramatea, bebai izan daiteke berrikuntza eta digitalizazioarekin zerikusia duten ekintzak, erosketa kolektiboak aurrera eramatea energia komunitatearen artean, eta bar. Baina, oin, bai gustatuko litzaiguke argitzea, normalean autokontsumo energetikoa edo, eguzki instalazio fotovoltaikoak askotan nahazten direla energia komunitatekin. Orduan, autokontsumo energetikoa soilik energia sorkuntza blokearekin, bloke honen ekintza bat da, baina ikusi dugunez energia komunitateak haratago doak, ez da, aterkin handiago edo zabalago bat barruan hartzen dute. Orduan, zer desberdintasun edo, azteko, zer da autokontsumo energetikoa? Alde batetik definizioa ikusi dugu, ez da? Kontsumitzaile batek edo gehiago, kontsumorako instalazioetatik hurbil eta instalazio horiek lotuta dagoen energia elektrikoarekin, kontsumoa, sorkuntza eta kontsumoa izatea. Hemen ikusi dugu bebai, irudi honetan, alde batetik, sare elektriko lineala dugula, sare tradizionala, eta bestaldetik, etorkizuneko zarea, deszentralizatua, bebai, kontsumitzaileen rola desberdina dela, ez da, hemen ikusten dugu kontsumitzaile, ez da, lehen agertzen zen hitz hori. Hemen kontsumitzaileak energia zaretik kontsumitzeaz gain norabide honetan, bebai, sorkuntza instalazio bat badute eta soberakinak badute, energia soberakin horiek zarera bebai saldo aldituzte. Orduan, figura horri prosumitzaile deritzu. Baina, autokontsumoa bi motatakoa izan daiteke, alde batetik autokontsumo individuala, hau da, eraikin batean edo etxebizitza batean plaka fotovoltaikoa jartzea, eta bakarrik kontsumo baterako energia sortzea eta ekoiztea. Hau da, KUPS batera lotuta egotea instalazio hori eta faktura elektriko batera. Baina, bestalde, autokontsumo kolektiboa daukagu, hau normalean energia komunitateen autokontsumo modalitatea da, eta bertan, instalazio fotovoltaiko batetik, hainbat kontsumitzaile edo hainbat KUPS sartzen dira barruan, eta sortutako energia, partaide edo kide bakoitzetan banatzen da. Zer desberdintasun eta zen antzekotasun dauz autokontsumo kolektiboaren eta energia komunitateen aurrean? Alde batetik berdintasunei dagokionez, oinarri kolektiboa eta kooperatiboa biak partekatzen dute, bestalde tokiko eremu geografikoa bebai, esaten dugunez, energia komunitateak tokikoak dira eta bultzatzen dutena da tokiko sorkuntza izatea. Sorkuntza, gero bebai kontsumoa tokikoa izateko. Eta autokontsumo kolektiboa bebai hori bultzatzen du, zeren eta autokontsumo kolektiboko izapide bat da, plaka fotovoltaikoen instalazio puntutik gero kontsumitzaile punturetaraino gehienez, gehienez egon bar dela 5 kilometroko distantzia. Hau bai, zer berria da, duela gutxi arte 2 kilometroko distantzia zen, baina oin luzatu egin da. Gero bebai, ekipo eta zerbitzuak partekatu egiten dira bi proiektuetan,
trantsizio sozioekologikoaren tresna gisa dira biak, ez da, azkenean, igual energia komunitateak gehiago, baina, kontsumo kolektiboa bai ikusten genuen aurreko irudi honetan, etorkizuneko eredu energetiko hori bebai bultzatzen zuela, ez da? Eta gero, sektore energetikoko atal garrantzitsu batean aldutela, ez da? Aurrekoaren hildoan jarraituta. Baina, desberdintasunei dagokionez, hemen ikuste aldugu gobernantza egitura ez dela beharrezkoa autokontsumo kolektiboan, baina energia komunitateetan bai, hau da, lehenik esan dut elkarte edo kooperatiba moduan eratu behar garela, gero, hori, entitate juridiko bat behar dugula, bai, autokontsumo kolektiboan gizarte, kohesio hori edolan, bai dekogu, baina, maila oso txikiago batean, ez da, autokontsumo kolektiboan parte hartzen dugun pertsona guztio, adostu behar dugu, nola banatuko dugun instalazio horren energia, baina bakarrik hori, ez da, energia komunitatean erabaki guztiak energia komunitateen barruan eta, batez ere, kideen barruan adostu behar dira, lehen esan dugun modu parte hartzaile eta borondastezko batean. Gero, berrikuntza sozialari dagokionez, azkenean autokontsumo kolektiboa esaten dudana, ez da? Naiz eta, banaketa koefizientzia horiek adostu, ez du bestelako gizarte edo, onura sozialik bultzatzen eta energia komunitateak, bai. Eta gero, zerbitzu energetikoen dibertsitatea, esaten dugun, ez da, autokontsumo kolektiboa, sektore elektrikoari egiten dio erreferentzia, energia komunitateetan, bai sektore termikoei edo beste teknologiak edo, aurrezpen energetikoari den ekintzak bai burutu aldira, edo mugikortasun jasangarriko ekintzak. Bukatzeko, energia komunitateak zer diren azaldu ostean, lehen zaioa amaitutzat emateko, inguruko energia komunitateen arrakasta adibide batzuk ikusiko ditu. Alde batetik, La Sierrako energia komunitatea dugu eta bertako kide dira Mendiaran Urpatzuergoa, La Sierra Batzar Administratiboa, herritarrak eta Azala Espazioa. Energia komunitate honetan, lehen proiektu baten moduan, proiektu fotovoltaiko bat egin dute, 76 panel fotovoltaiko instalatuz, eta hau da, hemen ikusten dugu, ez da, 30 kilobatioko potentzia piko duten instalazio fotovoltaikoa da, eta panelak alde batetik urponpa dagoen teilatuan jarri dute, eta beste alde batetik markezina fotovoltaikoa jarri dituzte autoen aparkalekuetan. Eta esatea, energia komunitate hau, uraren kudeaketak behar duen behar energetikoak asetzeko helburuarekin sortu zela, baina bai herriko bizilagunen artean energia eskariaren zati bat hornitzeko helburuarekin. Eta proiektu honekin gutxi gora bera, 12 tona karbono dioxido isurtzea saihestu dira. Bestalde, Gasteizko udalerrian hainbat energia komunitate daude, zehazki 31 energia komunitate edo prozesuaren hasieran dauden herritar taldeak, eta oraingoan Gasteizko lehen energia komunitatea aurkezten dizuegu. Hemen ikusten aldo zuen, martxoak 8 deritzon energia komunitatea eta Salburua auzoan kokatuta dagoena. Energia komunitatea hau ikusi aldo zuen, 39 kidez osatuta dagoela, gehienak auzo herritarrak dira, baina bai enpresa txiki bat dago barruan. Bertan, lehenengo proiektu moduan bai instalazio fotovoltaiko bat aurrera eraman dute, baina kasu honetan La Sierra baino handiagoa den instalazioa. Eta eguzki energia sortzen dute komunitate energetikoko kideen urteko kontsumaren gutxi gora bera 80% inguru hornitzeko. Orduan, haien kalkuluen arabera, 5 urtetan egindako inbertsioa berreskuretzea espero dute eta azpimarratu beharra dago alderdi garrantzitsu bat dela energia komunitateak konfinantzazio modu nobedoso edo berritzaile bat jarraitu dutela, ezta? Eta horretarako, etxe bizitza bakoitzari ematen zaion energia kopurua kontuan izateaz gain,
familia bakoitzaren egoera energetikoa eta egoera ekonomikoa bai aztertu dute eta bizilagun batzuk 300 euro jarri dute eta beste batzuk 2000 euro. Orduan, hau da finantzazioa eta lehenengo proiektu bat aurrera eramateko modu berritzaile bat. Gure aldetik, hau da guztia lehenengo webinar honetan eta bigarren saioan ikusiko dugu elkar eta edozein kontsultarako hemen uzten dizuegu gure sare sozialak eta gure harreman informazio. Beraz, mila esker zuen arretagatik eta laster arte.